Gaurko, oporretan egongo zarete, horregatik sorpresaz kargaturiko saio berezi bat ekarri dizuegu. Gaurkoan, film famatuen musikalak izango ditugu. Baina hori bakarrik, ez. Saioa bukatzean bagoa saioko aurtengo azken 4 finalistak ezagutuko ditugu. Maia, gora eta gora doa. Urrengo astetik aurrera, denboraldiko 8 lehiakiderik onenak izango ditugu gurean. Eta programa bakoitzean bat, kanporatua izango da. Eta nortzuk arduratuko dira talentu bikain hauek hautatzeaz? Ba nola ez, saio honetako luxuzko epaimaikideak, aurrera! Eta orain bai, Koko filmatik datorkigu Xabier Zaldiaz! Famaren paperean Maria Amorategi! Eta adi, La Landetik zuzenean Iker Villa! Eta alkain zutitu mesedez, Toy Storyko Woody! Carmele Larrinaga edo hobesan da, Leo Jerregina! Eta hau bai handia, nola esango dugu, Aladin Sardui! Eta nola ez, gure gaurko bi gonbidatuak, Paula eta Aitana Etxebarria, txalo beroak! Neskak! Zuek noren paperean zatozte? Bueno, ni naiz Baiana eta ni Pocahontas. Ederki zaudete, nola zaudete neskak, lehenik eta behin, Gabon? Gabon, oso pozik gaude eta abesteko gogopia batekin. Gogopia batekin. Abesteko gogoakin, beti abesten daudeta. Beti, olena komentatu deu. Baina hor kezaldi esiltzen bene. Bueno, eta euneko energiaz beteta datozena gure gaurko 8 lehiakideak dira. Kaixo, neska mutilok! Kaixo! Bueno, hementxe ditugu Xabin, Judit, Irati, Iñaki, Sara, Beñat, Ane eta Udara! Bueno, kuadria, finalerako txartela lortzeko prest? Bai! Ederki, gogorarazten dizuet dagoeneko baditugula 4 finalisten izenak. Eta gaurkoan, zuetariko 4 egingo ez dutela aurrera, bai? Judit, zu izango zen lehenengoa kantatzen. Zure honena emateko prest? Bai, noski. Ederki, bazoaz presatzera ze jarraian jasoko zaitxugu hemen, munduko sorterik onena eta gainerako ere bai, sorte on eta untxarte! Animo, animo! Eta nork izango du Juditekin abesteko orea, banola ez, Paula Etxebarria. Bueno, Paula, konta iguzu, nola jundia entxeguak, zer mogu Juditekin? Ba, Judit ezagutu dut hemen, eta irutu zait oso neska jatorra, eta oso ondo abesten du. Bai. Ongi moldatu zarete ordua? Bai. Ederki, jarraian ikusiko dugu, baina, hori aurretik, Judit zure zaidago, berazoaz presatzera, txalo bero bat, eta Paula bere bikotearekin prestatzera doan bitartean ikus ditzagun bi artista puskauen entxeguak.
Kaixo Judit, Kaixo, Paula. Oso ondo, tazu? Oso ondo baita, eta gaino barakit irabazi zenula bigarren gala, eta oso ondo zenula benetan. Eskerrik asko. Oso ondo abesten duzu. Enun imaginatzen tuin melodiko Paularekin abestuko nunik. Ba, bueno, erabaki dut abesti hau abestea eta bertze iritzen zaizun ze, nahi pia gustatzen zait. Vale. Buah! Osea, justo pelikula da ikusen nun duela 2 urte zineman eta abesti Bai. bat gustatu zitzaidan. Jo, ba, pozen naiz benetan. Bai, justo abesti horrekin negare egiten hasi nintzen ze pila bat gustatu zitzaidan eta emozionatu egin ninduen. And no one knows how far it goes. Juditek oso ondo abesten do, eta oso ahots tono polita dauka. Harrituta galditu nahi zeu esan. If I go, there's just no telling how far I'll go. Oina da? Judit gogoratu zati hortan saietu bargea egiten ondo. Bai, etxean entzaiatuko dut. Get the light where the sky meets the sea, it calls me. Daukadan zailtasunik handiena niretzat da interpretatzea eta benetan Baianaren paperean sartzea. If I go, there's just no telling how far I'll go. Ba, honekin zeru mugara iritsiko gehan Santiamen batean. Seguro. Ez dakit azkenean nola aterako den, baina ziur nago primeran pasako degula abestia egiten eta azkenean hori da garrantzitsuena. Bueno, ja irriketan nago Paula etortzeko, baina ez dakit non dagoen oraindik osage. Ea iristen da, kaixo Paula, oso ondo tazu. Oso ondo baita. Egia esan, ni baita ere, baina pixkat urduri nago egia esan, Nik baita egia zen, baina bakizu zer ingo super ondo. Bai, hori ziur. Ze baina saietan atera super ondo eta oso ondo pasatuko dut. Bai, fijo. Eta zuekin gaueko lehen musikala Paula Etxeberria eta Judit Astigarraga. I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the waters no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the light where the sky meets the sea, it calls me, but no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just no telling how far I'll go. I know everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design. I know everybody on this island has a role on this island, so maybe I'll go roll with mine. I can lead with pride, I can make us strong. I'll be satisfied if I play alone. But the voice inside sings a different song. What is wrong with me? See the light as it shines on the sea. It's blinding, but no one knows how deep it goes. And it seems like it's calling out on me, so come find me. One day I'll know what's beyond that line. Will I cross that line? See the light when the sky meets the sea. It calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know how far I'll go. Bueno, neskak, zelako erakustaldia, Zer moduzkun da? Nire oso pozikatu naiz. No? Nik baita. Gustora? Bai, Oso. bai. Bai? Ea zer dioten gure epaimaikidek? Asko gustatu zait eta dua iruditu zait momentu batean, oala,
oso ondo enpastatzen zenutela, zorionak, asko gustatzen Eskerrik zait. asko. Angel? A ver, es que nola hartu serio pertsona hau. Begira nola gehatu nahi zen. Zuek ikusita. Ez da egiten nada saldiasek nola aguantatzen duen, begiekin. Aguantatzek, Bai, aguantatzen du. Gutxi loin da etorri ala izan, gutxi loin da. Eta disimulatzeko ez da. Earki, partxe harra. Ondo, eskak, ondo. Irurak, aloha. Zoragarri, dena zoragarri. Mila esker salias. Amaika. Amaika zinda. Mila esker! Carmele? Oso ondo, baina nik esan nahi dizut zure begien falta asko somatu dudala, kariño. Esaztu hori inoiz. Gaur Ileniaren egingo dute. Vale. Nik esango dut, falta izan zaidala energia pizkatxo bat gehiago. Eta egia da, plaserra izan dela ikustea zu aurreko galaren erregistroan eta gaur erregistro honetan, baina falta zait esplosio puntu bat. Halere, oso ondo, erregistro guztiz ezberdina da, eta placer bat da, nola esaten da hawaiianus familia? Ohana, ez? Ohana. Ba, placer bat da, zu gure ohana honetan izatea, benetan. Aizpa! Aber esaten du. Aber esaten duen Hau aizpa. zabalik gelditu naiz. Asko sartu zeate pertsonaian eta egia esan nahi asko transmititu dit. Osea, nahi iruditzen zait energia pila bat zeukela eta egitan, osea, iruditu zait super polita eta aritu da, gelditu nahi. Iritsi zaizu, ezta? Bai, zine honan. Earki. Gero etxean esango dizu igual. Baina orain. Eta Alex, amaitzeko? Ni etxa guzteu. Etxa guzteu ganera alde bizitatik. Espresioa falta zu. Joan zara kaltzetan. Eta nahiko lineala izen da. Bai guztiat, hau da aprobetze seriotasun emoteko bai. Bai. Eta, bueno, zuke zure detalli dekozu, zure eri dekozu abesteko, eta batzuetan deskompense behizu melodeze. Baina, zuek jarreri epin jozuena, horrek asko balizu dago. Bizin aldetik, Oso ondo. Bueno, Judit, iritzi ezberdinak, aholkuak ere bai, orain bai. Segi atxeden hartzea, eta gero jakingo dugu zer gertatzen den. Txalo, bero bat! Politxe, zuk hartu begia. Jaginda dago, ni oso gustura gelditu naiz ikuskizunarekin, iritziak mota askotarikoak egon dira, baina ni oso pozik geratu naiz, eta, bueno, ea ze musik egiten duten guzti bestek, aio? Maila altua utzi dute gure neskek, eta gaua hasi baino ez da egin. Ea gure urrengo bikoteak ere, aho zabalik uzten gaituen. Angel Alkain! Venga, gora! Venga! Ze naize, ona naize. Jarri ondo, Gudi, konta iguzu, norekin abestuko duzu gaurkoan? Xabinekin. Xabinekin. Oso tipo kuriosoa da tipoa. Kalean abesten du, Bilbon. Oso hots berezia daka. Dana dakazute, ez da? Dana dakazute. Ez dakigu gaizki egiten. Ba, hori erakutsi beharko ez Hori dute, bentaja da. Hori ointxe erakutsi beharko ez dute. Alkain, segi prestatzera. Animo! Alkain eta Xabin, gauza onak baino ezin ditugu espero bikote honengandik. Ikusi. Ikusiko dugu? Bai, noski. 3, 2, 1, action! Lagun bat dago nika. Urten zanien pelikula erosi gendun DVD-an. Eta bestia, azkenean horitxapenak ekartze ostez. Garai batean DVD-an erosi, zian pelikula. Nik uste idea hotxerako oso egokia dela. Bizitzeko. Bai, horregatik aukeratu. Pues... Xabin? Ez dugu gehiago itxeingo. Ez dugu itxeingo, egin behar da. Infinitorutz! Hauxe nahi nuke gogoratzea lagun bat daula negan. Hautsa oso berezia dauka. Oso berezia. Zure ondoan nauzi nubela izango. Ez da erresa. Ez. Landu behar dugu. Ez bizitzan gauza zaila dira. Ja? Eta landuko deu, lasai. Ez da erresa. Ez da zaila. Xabineko oso ondo kantatzeu. Baina mugimentuak ja... Lagun bat dago nikan! Ja! Alkainegaz ondo egiten badugu, alkainen laguna izango naz betirako.
Bueno, hemen nago nire lagun Budi itxaroten. Etorriko da, noiz bait? Hombre, Budi! Goian, Tope. Goian. Tope. Eta txalo bero bat Angela Alkain eta Xabin Guarestirentzat. Lagun bat daunigan, lagun bat daunigan, ta egitea nega nagian, faltan duzu etxea, hause nahi nuke gogoratzea, lagun bat daunigan, lagun bat daunigan. Lagun bat daunigan, lagun bat daunigan, ta sufritzean ni hemen nago, zure ondoan nauzuni izango, ez duzu behar beste inor. Lagun bat daunigan, lagun bat daunigan, asko izango dira, ni baino azkarragoak izan liteke norbait. Baina inor ez da izango lagun leial, ondo dakizu denbora aurrera, gurea betiko da, ikustazu egia da. Lagun bat daunigan, lagun bat daunigan, lagun bat daunigan. Bikote, brutala, Gabon Xabin, brutala izan da. Lagunak egin geha, besti honen aitzakiekin. Zelako sarrera, mundiala izan da benetan, mundiala, bai. Neri asko gustatu zait. Zue gustora egon zarete? Bai. Bueno, gustora... Oin, karroza bat dirudi. Karroza bat. Angel, lagun, kendu mesedez. Bai. Orain bai, Jesus. Bueno, hartu arnasa, hartu arnasa. Bota! Kriston ondo pasatu dut, serio. Atera danean ja horrela tipo robot, izan da oso ona. Eta txikitatik ni beti Budiren fana izan naiz, baina gaur Buzz Lightyearren fana izan naiz. No. Maia ona utziese. Hainun pentsatzen registro horretan hola hiliko zanik. Bai, oso ondo. Zaldiaz kontu zu esateko. Nirekin lortu duzue berriz ni eramatea 5 urteko garai horietara, ez dakit, superposik sentitu nazuek ikusten, benetan superposik, eta oso polita izan da, oso polita, hasieratik amaiera arte, benetan, oso polita. Ze ona. Zorionak, benetan. Ze ona. Nei iruditu zait, bai, bota. Iruditu zait oso divertigarria, eta ahotsa ere oso ondo, eh? Oso ondo. Oso ondo ikusi Ni eta ahotsa. neon pentsatzen, begi horiekin zerbait ikusten dezuten. Bakarrik aurrian zegoena. Baina nahikoa ikusten. Askotan ez da gehiago ikusi behar, eh? Abesti honek eskatzen izan dugu melodize simple eta sendo abestie. Vibratore parik, figurari parik, eta linea mantenuten. Eta oso ondo. Bueno, Xabin, gaur ere bikain, zorionak, bioi, eta ikusiko dugu gero ze gertatzen den. Eskerrik asko, zeuri, eta gero arte! Venga! Ondo urten da, ondo junda, ondo pasatu dugu, da egon da entretenigarri. Azkenien badirudi epailek bebai gustora egon dizela, da hori da garrantzitsuena, ez? Azkenien dano gustora egotie. Osea, aurrera, bintzat posik. Eskerrik asko. Bueno, bitik bi, ea 3. ikuskizunak ere hitzek gabe uzten gaituen. Norekin eta Iker Bilarekin. Iker! Gaurkoa norekin abestuko duzu? Gaur han errotekin abestuko dut. Txegoetan ongi moltatu zarete? Bai, oso ondo. Eta oso divertigarriak izan dira, bai. Zu prest?
Bai. Bane, zaidakazu. Beraz, Venga. animo! Ale. Azken prestaketekin. Eta nik itxura hona hartzen diot bikote honi, Ea nola molatu diren elkarrekin Iker Villa eta Ane Roth. Presa haude ikusteko? Bai. Bai? Bai. Venga. Zemuz? Super polita. Bai, ez da? Bai, me encanta. Oso hotzanaz. Nei gauza romantikoak eta jate asko ustetan. Guk lortu behar duguna beste honekin ez da ondo abestea, baizik eta haiek sortzen duten giro hori, gube bai sortzea. Gure artean, kimika eukitzea abesti honetan da guztiz beharrezkoa. Izan ere nik usteet aktuazinoko puntu fuerte izango dela, ez da? Puntu indartzua, azkenean gure arteko abstrakzio hori lortzea, eta gu bakarrik egotea platoan. City of stars. You never shine so brightly. Ai, ama. Abesti oso intimua da, eta lortu bio intimitate puntu hori. City of stars, just one thing everybody wants. Agian maitasuna sortuko da, Venga. A voice that says I'll be here and you'll be alright. Abestia lasaia da, baina oso abesti berezia da, eta hori denek dakite, eta gainera eta biok egin da, Bai, ez da, dana esan da. prestatu. Ondo, bai, Bai, prest. Bai, super prest. Publikoa ez dau prestauta guk egingo dugunarentzako. Ez, benetan. Osea, badakizu lortu dugu entzegutan, oin be, gozotasunez eta disfrutatzen. Eman diezaiegun ongi etorria Iker Villa eta Ane Rothi. City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can't see. Who knows? I felt it from the first embrace I shared with you. Our dreams, they finally come true. City of stars, just something everybody wants. They're in the bars and through the smoke screen of the crowded restaurants. It's love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, I gleam, a touch, I dance, look in somebody's eyes, to light up the skies, to open the world and send you healing. A voice that says I'll be here and you'll be alright. And I don't care if I know just where I will go, 'cause all that I need, this crazy feeling right outside of my heart. Think I want it to stay. City of stars, are you shining just for me? City of stars, you never shine so brightly. Bikote, Gabon, bueno, zelako polita, zelako magia, zelako maitasunezko atmosfera sortu dan hemen. Ane, zer moduz junda? Oso ondo, oso pozik nago bai. Super gustora bai. Bai. Iker ondo? Bai. Ederra. Anerekin abestea ederra, bai. Wow, ze ona. Muxua ez da pixkat motxa izan. Ja, oso motxa izan da. Ez, bueno. Nahikoa. Nahikoa. Motza egin zaio Niri motza eta egin hori zait. ona da, Gehatu nizu,
ya está. Bai, ez. Ni galdera badauket, barre indezutenen nahi gabe atea zaizu ez? Izena oso naturala, Eske, osea, bai, feeling asko bai, daukagu. baina hori ensaiatu gabe zegon. Zan naturala ikusten zan, ze de repente, bi maitalen, ez, barre Bai. tonto horiek hor... Pixka bat notatu eta nik esatu nuen, ez benetazko da, guain gertatzen nahi zai. Bai, dauku rollito superrona. Bai, eta nabari da. Eta oso politia kantatu dezute. Txikia, abestia den bezala, txikia, maitasuna, eta nik hori sentituet asko gainea. Eskerrik asko, Maria. Eskerrik asko. Ni mexicano bezala, claro, A ber, bota. gustatzen zaizkit kanta lirikoak, hola, ondo kantatukoak. Ta, zuena izan da politia, itziten nahi zinaten bezala, oza. Hori izan kontua, ez? Sutila. Bai. Ulertu nahi Azkenean genuna izan zan, maitasuna. ez alardeak egitea hotzarekin, azkenean abestia simplea da, eta bueno. Bai. Melodize besta izen luziutekoa, eta uste dut ondoen zuela interpretazioa botatie papela, eta bueno, hor, zentzurretan, betzote aukeran apare egin zuela, eta bueno, zorizena egoteko gobe. Mila esker. Ikusi dugu kimika asko daula eta hori transmititu dezuela, eta oso polita izan dela. Oso reala, egia esan. Bai. Kimika eta fizika pixkat ere, gonda. Eta gauden demora guztien dudakin musio emango die edo ez. Eta asko gerturatzen ziren, baina gelditzen zinen gogokinta azkenen ba. Eskerrik asko. Mila eskerrik asko benetan. Earki. Txalo bero. Eduardo polita. Oso ondo benetan, oso gustora gelditzunaz. Ai, ze politxa. Dauketa ben gauzatxo bat. Ai, maite mindunaz benetan, Eta gu aurrera goaz gure urrengo musikalarekin, Xavier Saldias. Andele, güey! Venga, zutik, zer modu, zaude? Bueno, Ze da hori, bueno. jarriate begiagola neharik eziteko. Gaur ikustezu, ez dut neharik egiten, Norekin abestuko duzu? Lehenik eta behin. Beñatekin. Beina da artista handi bat, ezta? Bai, xaloa. Bai. Bueno, Saldias, zu prest? Ni bai? Bai, ezta? Beti bezala. Basegi, Bueno. ze beinat zailakazu. Egon, ikusten... Animo eta kontuz, Ikusten Ez erori bidean, bai. Kontuz. Eta guk ikus dezagune Saldias, malkoak irten zaizkion, edo ez? A ber, ikus dezagun. A ver. Zelako ona, ze ona. Itzako pentsatuta, da hola batik kanto. Itzako pentsatuta. Guztiz. Transmititzen dauen mesua oso polita da, eta gainera zerbait pertsonalera eramaten dozunean oraindik eta gehiago emozionatzen dau. México! México! A ber, intzak. Xavier, zuketik kantak zure terrenora eramaten, hor Mexiko, ranchero... Noa, Mexi! Hori? Bakarka zuri abestuz, itzulera mestuz... Bagoaz! Sinesgarritasun gehiago emateko, eitu. Trenean banoani, eta agur bat. Ne aguriteko. Ezaztu ni, gaur banoa maite, ezaztu ni. Bestiontan neuki aldoten zailtasunak die benetan sentimentu hortara esiriztia, momentuko emozioakin benetan ez transmititzia eta kanta huts bat bezala geratzia. Bueno, Carlos. Agur. Fu. Da zer bat izan da, Agur, Carlos. Bueno. Agur. Ale, surte hon, Nik uste abestionekin lortu behar duena da danak unkitzia, benetan transmititzia agur zentzazio hau eta danok benetan malkotxo bat lortzia danengan. Eta zuekin Xavier Saldias eta Beñat Arizabaleta. Ezaztu ni, gaur banoa maite, ezaztu ni. Negarrik ezarren, ene bihotzean zaitut gertu izango nauzu. Bakarka zuri abestuz, itzulera mestuz. Ezaztu ni, urrun banago ere, ezaztu ni, nire gitarra malkoz, Bere kantu tristeekin
ezaztu ni, gaur banoa maite, ezaztu ni, ez nigarrikarren. Ene bihotzean zaitut gertu izango nauzu, bakarka zuria bestuz, itzulera mestuz. Ezaztu ni, urrun banago ere, ezaztu ni, nire gitarra malkoz, bere kantu tristekin lagunduko zaitu, elkarrekin egon arte. Ezaztu ni. Ai ama, zer gertatzen da hemen, ai ama, zelako emozioa. Txalo bero bat! Bikote! Guau! Ze potentea izan dan. Zuek emozionatu egin zarete, baina hor ere emozionatu egin dira. Iker! Ez zaituzte guaztuko, lasai. Bueno, hori ona da. Baina, zer moz haudezu? Zer moz junda? Emozionalki niretzat oso potentia izan da, ez dakit, benetan sentimendu asko jarri di hor pilpilien, eta nik dana eman dut, ez dakit gero nola geratuko zan, baina benetan Oso disfrutatu ondo dut geratu asko. da. Oso ondo. Pasada. Bueno, Iker, zuri galdetu behar dizu, ze ikusi dizut hor. Iker ondo. Dana botatzen. Ez bainat, ekarri dazu gora oso pertsona berezi bat niretzako eta oso polita izan da, eta benetan eskerrik asko. Zuei, benetan. Zaldia, zorionea. Venga, Daria. Venga, zure, bai, eman bezarkada bat alkaini. Venga. Ezaztu ni. Jo, eske izan da pasada bat. Bai. Izan da pasada bat. Eharra izan da. Iruditzen zait, askotan zaila dela bi ahotsak enpastatzea, baino zuen kasun, enpastatu do, super ondo. Eta gainea mutilak izan da, iristea nota horieta, iruditzen zait pasada bat. Pasada bat, zorionak, oso hemen dezute. Ona. Alex? Ba, nina se emociona. Ze emozioa egon da. Baina intensidadiek ez digun neurtute. Así que eran flojos, hartu zara? Garabietan, ez duzuleko emozio bardine ipini. Eta gero aguduan hartu zunien, linea hartu zunien bukaeratan, esagere behizu. Orduen, horrek eusek moztu ikindak. Ez dut ezaten, txartuen zunik eta emoziorik ez dut zunik jarri, Esango zutena horrek eta ditzu politu zuzenien, hau abestize, oindik iruaztera abestuko zu, Eskerrik asko. Bueno, ona eta amaitzeko Karmele. Bai, oso polita egon dela ikustea bi pertsonai hain desberdinetan. Europe, kaina horrekin, eta gero gaurkoan, gure bihotza hunkitzen. Sorion. Eskerrik asko. Beinat, Zaldiaz, zorionak eta eskerrik asko, momentu honengatik, benetan. Zuei aukeragatik. Txalo, bero bat, eta bero arte. Ze ona, benetan, geratu naz oso gustora. Benetan, emozioak nik uste horregon diela eta nik uste unkitu dela jendea, bentsat posik geratu naz. Saioaren erdira iritsi gara eta maila izugarri altua dago gaurkoan. Hala ere, finaletik pauso batera egonda ez darritzekoa. Eta orain bai, goazen jarraian gaueko 5. artistarekin. Norekin? Baitana Etxeberriarekin. Bueno, Aitana, bakit pixkat urduri zeundela. Oino bezaude? Bai, bueno, beto nau. Lasaiago? Ala ere pixkat urduri baina. Bueno, kenduko itxuzu, gero. Baina osan doingoz. Norekin abestuko ezu? Sararekin. Sararekin. Bai. Eta? Neska oso maja, oso espeziala eta egia esan asko transmititzen dit. Gozatu dezuten txeguetan, elkarrekin lan egiten, dan aderki junda. Gogoratzen dit ni 17 urten ditunen. Bai, Bai, da, gogoiek dituta, azkenen da, ezakit, oso espeziala ezakit. Ederki, politxa.
basegi prestatzea, Ba, zai dakazu. Animo asko, eta kendu urduri itxasunak gainetik. Eta prestatzen diren bitartean ikus dezagun nola moldatu diren entxeguetan. Hau da. Tokatzen ezkiten kanta guztik nire ezpakin zer ikusi dakate. Serio? Bai. Nire ezpa beti da Pocahontas, eta esateatenen ze kantatu baten, ikusiko zuzu pozik jarrekoan. Thank you, whatever land to land, Zararen ahotsa da oso espeziala. Da oso fina, baino baita ere da oso fuertea aldi berean. Bueno, nik usteet haizea sentitzeko beharra daukeula beste honekin. Can you sing with all the voices of the mountain? Ez da sentitu Beyoncé bezala airea ze honenan guri ematen. Bai, baina Beyoncé, baina bideoklip baten. Ez dakit ikusi ez duen, baina pelikulan ateratzen da hitz egiten duen zuhaitz bat. Orduan bat, ez du inguruan sartzeko eta indio imitatzeko eta hola, pentsatu dut ekartzea zuhaitz bat. Marrazki bizidun baten paperean sartzea, zaila da. Nik usteet karakterizatuta jutea lagunduiko egula asko gure paperean sartzen. Can you paint with all the colors of the wind? Aurrekon Sara izan itzan, eta gaur Pocahontas izango nez. Txalo zaparrada bat, Aitana Etxeberria eta Sara Iriarterentzat. Think you're whatever land you land on. The earth is just a thing that you can claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think the only people who are people are the people who look and act like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you learn things you never knew, you never knew. Have you ever heard a walk cry to the mocha blue? I'll let eagle tell you where you've been. Can you sing with all the voices of the mountain? Can you play with all the colors of the wind? Can you play with all the colors of the wind? How high does the sycamore grow? If you cut it down, then you never know. And you'll never see the wolf cry to the moon, wide room. Farewell, the river, talk of his skin. We can't just sing with all the voices of the mountain. The sea with all the colors of the wind. You can sing with all the colors. Holy on his head and seal. Pie with all the colors of the wind. Bikote, zorionak, ai ama, Sara. Ez que Sara dana da, gozotasuna. Gozotasuna. Gaur ezen arrengo, Gaur ez. Bueno, behar baldin ezun eska, zu bota lasai. Ez moztu, zen mozkun da. Jode, ez naiz oso ondo gatzen zineten. Porque Zer neon gertatzen pixkat... Urduri. Urduri? Bai, baino... Bai, baino... Baino orokorrean? Super gusta, Bai. hau da esperientzia bat. Ai, ze ona. Asko pozen gara, benetan. Eskerrik asko. Problema handi badakat. Bai. Niri ez zait gustatu.
ni bakero naiz, zuek indioak, nola gustatuko zen? Esan nola jarriko ditut ondo indioak? Egie da. Bueno, ba, orduan, Carmele. Bestela oso ondo. Bestela ondo. Bestela oso. Andereño, Bota, Carmele. banik pentsatzen dudana da, Sara oso berezia dela, Bai. oso ahots polita duela, oso ondo atera dela, momentu batean, bueno, ikasi behar duela. Osea, ze atera zarenean oso jarrera onarekin, baina gero, sartu daitana eta bapatean geratu zara, hola, nola, baintxe abestuko du. Eta jarraitu behar duzu beti paperean, Maitia. Beti, Pocahontas Sara eta hor, burrengorako. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eske ze goxua dan. Alex, bota. Zango neuke, linea hona okizure, oso ondo lagundutzazu, oso ondo, da hori importanti da, zarratzen ez dugu kontu nukitzen. Eta zure linea hona izen da, baina lehen esantzun moduen, 18 urte igerten diredeko zuzela, eta beran urte bizek abesten, zuk basenkoz, 17 pista? beste guzu bat dukoan ahotzak, beste brillu bet, baina bidie da, ondo atrapezu, eta zuge goze bazu, eta zuk gustura gatu bazara, bestie etorko jatzu, berez etorko jatzu. Eskerrik asko. Gainera esan beharra dago, Sara dela gure lehiakilarik gaztetxoena. Kastina egin zenun gaina 6 urtekin, eta duela gutxi bete dituzu, 17ak. Bai. Ezta? Bueno, aizpa. Bueno, a ver, nahi iritu zait, oso ondo hasi dela, bueno, dena pila gustatu zait, batez ere, deitu dit atentzioa hasierak, zeba, iritu zait, pixkat, sartu diazuten baita papelean izan da, zuen ahotsa iritsi zait barrua, eta super polita izan da, eta bai egitan, eta zuen ahotsak baita oso ondo konpastatu dute, eta nik oso ondo ikusi dut. Ederki! Lastana, ni gauza bat esango dizut. Ados nago, normala, enai sartzen, baina gaurkoan pixka sartuko naiz. Normala den bezala, zuk kriston tablak dazkazu dagoeneko, zu hasi berria zara, gaztea zara, haut super politxa dakazu. Eta ez, egia da, eta bueno, bidea hasi da egiten, eta bidea horrela egiten da, ez da? Egiten, eta zu ari zara. Beraz, hola segi, eta zorionak. Zeuri guapa. Gero arte, politxa, gero ikusiko dugu ze gertatzen da. Gero arte. Gau berezia izaten ari da gaurkoa, eta are bereziagoa izango da urrengo ikuskizunarekin. Aladin Sardui! Bueno, gaur benetan ezakit zein dan hitzik egokiena zu deskribatzeko, baina kurioso zatoz gaur, ezta? Bai, ez da? Berezi, bai. Holan pin dabe, holan ikusi dabe, eta holan ator. Nire arki irutzen zait. Norekin abestuko duzu, Alex? Ba, iratigaz. Iratirekin. Oker ez banago, irati egon zen aurreko saioan, eta zuk esan zenion 150 eman zula. Bai. Oraingoan, 100 emango du? 80. 80? 100 peligrosoa. Apur bat guarden bida. Emo sinuak eta dato zenien, eukitxeko hori porcentaje igoteko. Venga, ba, kuela. Ondo. Ederki, bueno, zu presaude, Alex? Bai. Irati zaidakazu, beraz, segi azkenengo prestaketak egitera. Animo! Alex Sardui eta Irati Morales. Adiegon, zez gaituzte bat ere hotz utziko. Ikusi. Preste basau zeuneko emoteko nik hau abesti egin zut, betxu. Paladin! Ez dut inoiz pelikula ikusi, baina bai, abestia ezagutzen dut, eta asko gustatzen zait. Ai, ze polita. Ikusten duzu zan abestutea hausen. Bai, erronka handia, Bai. Hori bai. Abesti hau aukeratu dut, berak badeko lako hau hoiteko. Jasmin, Carlos, Jasmin. Antzadeko gueurena, ez da? Jasmin. Azaldu nahi deutzu, mundu miresgarri be. Euskarazko letra bat, inglesko melodietan ez da erreza sartzen, baina, bueno, nortu dugu. Zu printzipe zatoz ikustera nirekin bat. Iratik deko berezko dola. Berezko flamenko puntue. Lara, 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 Kurba. Irati, mundua. Buah, Bilbo. Bai, Algorta. Donosti.
Urnieta! Ez dago duderik, baina lan handizen bida, Bai, Osea, que... superlan handia. Bai! Bueno, espero dut bigarren fase hau pasatzea eta finalera ailegatzea. Ia hala. Super urduri nago eta nire Aladinen zain, non dago? Amen, eske alfombrerik gasolin bota bizentzat, gero zugaz vieja bat emoteko. Ez zeukan gasolinari. Claro, orden, biotke paseo bat emoteko, gasolina bizkatu. Zuekin, Alex Ardui eta Irati Morales! Azaldu nahi dizut mundu miresgarri bat, zuk printzesa bihotzari utzi ametzetan. Azaldu nahi dizut mundu zoragarri bat, zu printzipesa toz ikustera nirekin bat. Mundu ideala zu eta ni elkarrekin, erabakitzeko nola bizi gure kaxa ibili. mundu ideal bat, sinestezina niretzat, orain ulertzen dut zure ondoan, hau dela benetako leku bat. Metz egiteko Benetan ederra, sentimendu honena, egan noa zurekin egun sentiba herrira. Mundu ideal bat, mila gauza ikusteko, orain ulertzen dut zure ondoan, ta ez dut egingo atzera. Ez usteko pila bat, mundu berri ametsetan nago ni. mundu bat zuretzat, gubiontzat. Goazen ametsen mundura. Mundu ideal bat, Mundu ideal bat, banatzeko, banatzeko, gozatzeko. ikusteko, zuk eta ni. Bikote, ze polita, Bai, ze bai. polita. Eta gauza bat esango dizuet, hemen, bueno, denetarik egon da, malkotxoren bat edo beste, alkain ikusiet barreka, baino ongi perotera irezala. Nik, hain serio, Alex, hain serio ikusita. Ja, zaila da. Eta gaina, baziduin, marrazki bizidunetakoa bazala, osea, baina, eski gaina oso ondo egin du, gaina. Bueno, nik eta behin, zuek, nola egon zarete? Gustora? Bai, super ondo. Urduri baina Bai, ondo bai. bai. Erki. Lehenengo gunetik egon gara konekteta, eta, bueno, igertzen da, azkenengo maitzan igertzen da, ez da. Bai. Alex, 180, Tamar, bueno. Maria, bota. Niri asko gustatu zait. Iruditu zait, abesti hau bertsio bat euskera zeitea oso zaila dela, eta lortu dezutela, eta nik ikusten dut euskarazko pelikulan horrelako bertsio bat, eta zure ahotsa, eta zurea ere, eta benetan egonda aguduetan bai egon dela hor zerbait, baino ez errez, oso ondo egin dezute. Bakizu, hori agudu aitzin dugu gureta. Izen da gure erronkie, guk eukiduguz gure erronkak abestizen barruen, eta hori izen da gure erronkie. Jakin dugu oso zaila, eunetik 10 urtengo da bela. Bai, aitzin dugu gureta. Oso ondo. Bueno, hori... Inoiz ez dut ikusi Aladin komikon. Bueno, hau da zoragarria, zoragarria. Eta oso polita, oso divertigarria, eta oso polita, eta oso ondo abestu. Iker? Ni egia esan gehitzeko gitxi guztiz ados nago Mariarekin eta Carmelerekin, bokalki ez dago ezer esaterik.
ederra egiten duzu, eta bai, gauzatxo hori, baina ez da ezer izan. Eta interpretazioa, super divertigarria iruditu zait. Bai, ongi pasa dugu danok. Ongi pasa dugu. Bueno, bikote, zorionak, irati, gero ikusiko guze gertatzen dan, animo eta bai, deskantxatu eta lasai egon. Bale? Animo polit, Alex. Bueno, ja eginda, super urduri nengoen, baina, bueno, ja super tranquil noa nire lagunekin, eta, bueno, ondo. Gaua aurrera doa, gero eta gutxiago falta da azken 4 finalistak ezagutzeko. Baina hori baino lehen gure hurrengo bikotearen txanda da, Maria Amolategi! Azkenean! Pegatuta naholako bestela. Gezumen! Ja gogoekin ez da? Bai, luze intzait gauen, nahi dut, ja, ein. Bai, hasta lasaitita batean, norekin abestuko ez? Udararekin. Udara, bai, wow. Tope, dantza, abesti zaila, nire ustean, baina nik uste ondo defendatuko degula. Eta oso ondo pasatu eten saioetan, eta 1000 buelta ematen abestiari, eta asko gustatzen zait abestia. Zuek ikusteko irrikaz gaude beraz, segir prestatzera. Animo! Maria eta Udara elkarrekin horrek bomba bat izan behar du. Guazen ikusteran txeguak. Hau da bestia. Fame. Ezagutzen duzu? Noski, haupa! Ze ona! Abesti hau niretzako opari bat da. Jantziko geha hola, galtzerdiakin hemen. Txiribueltak ez ditugu mango. Bale. Ez, hori ez. Bueno, igualagian horrelako bat, alde batera edo. Gustatzen zaizu? Ja, itxura, 80. hamarkadakoa niretzako da izugarria. Eta benetan ilusio pila bat egiteit horrela janzteak. Energia. Abesti honen gakoan ikustet daula energian. Energia positiboan eta dana handia egitea eta ez, fame, azkenean hori esaten du. I'm gonna learn how to fly high. I feel it coming together. Zailena da, nota altuak egitea dantzatzen dugun bitartean. Famaren bila zatozte. Baina fama lortzea gogorra da. Ba hemen hasiko zarete ordaintzen. Izerdiarekin. Fame, I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly high. Carlosek egin digun koreografia bikaina da. Super ondo geratzen da eta, vamos, jendeak ingo dantza gurekin be. Hemen, berotzen, udara, iten Urduri benetan, bueno, da, sartu, saltoka azten ganean ja. Relax. Txalo bero bat, Maria Amolategi eta Udara Diezentzat. Baby, look at me and tell me what do you see? You ain't seen the best of me, yeah. Give me time, I'll make you forget the rest. I got all in me, and you can send it
Zurine lagundu! Laguntza baietza. Venga, animo, neskak! Venga, bete txalo bero bat! Aupa, bikote. Ai, ama. Neskak, zer nolako energia pasada izan da. Itxan hartu behar du alarnaz orain. Hartu arnaz, lasai. Eta orain bai, bota. Zer moduz? Oso ondo. Ondo? Bai, oso pozik. Disfrutatu ezu pilo bat, ezta? Bai, hori beti. Nabaritu da. Bueno. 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 Hau abestize ez da guen luziteko agotza, melodikoa da, ritmoa deko, dantzi deko. Ordene, bai, alde horretatik, ez dute zebe esango. Bai esango zuet, dantzar aldetik, sorpresatxo erantela, ze bai gogoratu izen dozte fama, benetako fama. Serio? Ze ona! Mila esker. Maria emozionatu egin da zure izukin, bai. Gora etorri da. Carmele? Ba, oso polita egon dela. Oso polita, oso ondo interpretatuta, pertsonaiak. Eta Carmele, udarak egin duen koreografia bera bakarrik, Udarak egon da. Hori da egon da zoragarri. Hasi denean bakarrik bera horre erdian. Bai. Ba, izan da oso polita eta oso divertigarria. Earki. Mila esker. Earki. Iker? Nik gelditzen naz, hori, berak esan du, entzegutan, nire momentua izango da, bai, kristona izan da zure momentua, kristona. Osa, ikusi oso, altzatu geha danok, tantzakitera, eta oso ondo, udara oso ondo. Bai, mila esker altzatzatik, bainetan. Osa, ezke energia gehiago matik, altzatu zaretenean. Zeu lortu dozu hori, zeu lortu dozu. Dantza baten etengabe, Bai. Angela Maitzeko, bota! Nei asko gustatu zait, oso ondo pasadet, oso positiboa izan da, eta gustatu zait jarrera. Gustatu zait asko jarrera zurea. Eskerrik asko. Bajuak eta zeak oso ondo, bai, konforme, denekin. Earki. Jarrera oso ondo. Eta Maitzeko, gure aizpak, aber zer dioten? Ba, nik ikusi etenen pantailan esan dola dantza sorpresa bat zehola, esan Bai. eta gero ikusi etenen geditu nahi zalo, wow. Bai, kurratu dezula, eta ezakit. Iruditzen zait, zerbait berria aportatu dezula, eta ezakit. Bai, ni enekin dantzatuko nula eta altxatu gadenak eta egia esan hoi lortzea ja, osea, iruditzen zait, gaina hotxak, iruditu zait nahi bintzat oso ondo indezutela, porque kontutan izan da, dantzatzen ari zeatela, hain altu. Bai. Meritu Bai, nota handia altuak, dakat, ezta? dantzatzen zeuten bitartean. Bai. Kontuatu geha. Bai, zaila zen. Bueno, bikote fondakoa. Kriston meritua dakazutela, zorionak beste behin ere. Mila esker. Eta laster jakingo dugu ze gertatzen dan. Bale, udara? Animo! Gero arte polita! Esto tengo la nega. Super ondo pasen dut, piat gustatu inzait. Eta emozionatu inaiz piat. Joe, udara, geldik, la panza. Eta hau bukatzear dago, baina aurretik haueko azken musikala falta zaigu. Eta nor? Carmele Larrañaga baino hobe saioa izteko, Carmele! Azkenean! Carmele, zuk ere zerako meritua dakazun, Alako jantzia, alako... Gauza bat esango gizut, zoragarri zaude eta eskatu behar de txalo bero bat, makillaje eta jantzitegiko neskendako... Makillaje eta jantzitegia. Carmele, bete egitote kriston lana, baino gaurkoan bereziki. Bai. Sekulakoa izan da. Norekin abestuko duzu gaurkoan, Carmele? Ba, Iñakirekin, nire erregearekin, nire etxeko erregea da. Ba, oso ondo, ze gu gaur naturara goaz, bera baserri batean bizi da. Bueno, ez aurreratu gehiago, hori esan behar nizun, lasai, ikusteko irrikaz gaude. Venga. Carmele, orain bai, segi hau, prestatzera. Eta gure hurrengo bikotean gaueko azken ikuskizunerako martxan jartzen den bitartean, ikus ezagun entxegoetan nola ibili diren. Begira, ze opari ekarri dudan zuretzako. Begira. Ahí va. Leo erregea musikala. Erronka ondile iruditze zait, musikal famatuenetako badalako. Zuke ezagutuko duzu hau, hasiera potente hau esaldi hau. Ez dakit esan da, baina suajili da. Bai, nik ustean euskara zala, zikonia oso zola esatezula. No, gingaina, bagagitzi baba. Arrabaren, betxikinara. Dana ulertu izut. Bai, ez da? O, aita, hemen zure umea.
Hoi esan nahi du. Oso ondo. Ikasi da. Suahil ikasi du. Zikloak biraka biltzen gaitu dena. Abesti hau nahiko zaila da, oso beti ikasten dalako eta oso goraino iristen dalako. Eta izan behar da oso, bai, biguna, biguna, eta oso luze. Bai, hori da, besoak luzatzen. Zu pentsa hor, zuret baserritik zehar hor. Bai. Bueno, izpiloan aurren da lana dakatu haindik. Gain, hartu zure semia eta Hori da. proiektatu, bale? Proiektatu erakusteko oianari. Zaz! Hori da. Abestia gozada bada, eta Karmelekin energia hutsa dela, nik uste oso ondo pasakoetela eta ondo atako dela. Karmele! Kaixo! Nire errege maitea. Nire Rafiki maitea. Bueno, oianean sartzeko prest? Bai, era bat, guazen. Eta zuekin gaueko azken bikotea, Karmele Larrinaga eta Iñaki Lizarralde. Lotzi gainean amagitzi baba. Uen llama. Lotzi gainean amagitzi baba. Uen llama. Uen llama. Ingo llama nenguen amadara. Ingo llama nenguen amadara. Ingo llama nenguen amadara. Ingo llama ninguen amabara. Duratu ginen egunetik, eguzkiak argitzen gaitu. Karri begira, tez ikusi soilik, lortu naia, gura metxa handia. Asko dira gure altxorra, ezin dira topatu dena. Ta eguzkipean, gaude pelean, Ikasi bizitzen batera, zikloak biraka, biltzen gaitu dena, eta naiz bakarka, jarrai bilatzen. Aurkitu arte, gure ondarea, zikloneta, biraka beti. Zikloak biraka, biltzen gaitu denak, eta naiz bakarka, jarrai bilatzen. Aurkitu arte, gure ondarea, zikloneta, biraka beti. Karmele, Iñaki, wow, zelako magia, nik uste danok egin ditugula urte batzuk atzera, ezta? Eta gure haurtzuaro gogoratu, ezta? Jo, oso polita izan da. Oso Eskerrik asko. polita izan da. Ba, saiatu gara horre transmititzen, ez Hori da. dakite lortu dugu, baina
Zuek esan! Nik gustora dut naiz, bai. Momentu batean nire emozionatu naiz pixkat. Bai. Azkenean oso abestiez, unkigarria eta semean, ez? Bai. Harrera eta... Baina bai, semea, hemen papelian da. sartu naiz. Oso ondo, hori da garrantzitsuena. Alkain! Nik urrengoan aia juten nahi zenian, ikusi nahi zaitut, hola jantzita, Hola jantzita. aian. Ondo, benetan. Bai, bai. Oso ondo, iruditzen zait, oso ondo definitu duzuela bestia, ez da abesti erresa. Eta oso ondo, benetan, asko gustatu zait. Grabetan ikusi hau pizketola, flojosa. Javier? Grabetan. Jo, gora hobeto. Baina grabetan... Zuen... Bai, hori esango nuke nik. Tonua agian ez da izan aproposena. Egia da ikuskizuna izan dela zoragarria. Baina grabe horietan, jo, nik falta bota dut zure ahotsa, gero amaieran dirdira egin dozu, baina, jo, grabe horietan, falta egin zait zerbait. Asko gustatu zait. Eskerrik asko. Bai, igualados nago tonoaren asuntuarekin, baina eske pasada bat iruditu zait antzezpena eta aurpegiak eta nola egin dezuten. Eta Karmele, eske. Karmele dago zoragarri. Hori izan da, landu duguna, ahotsak ere, baina landu duguna gehien izan da interpretazioa eta hori, gure espektakula eta hori. Eskertu inberdiot Karmelei, asko erakutsitelako, aholku asko mandizkit eta nik uste asko ikasietela. Eta hartu dituzula, bai. Eta amaitzeko, Aitana eta Paula? Bueno, nahi gustatu zait pila batez ere ditu dit atentzioa indezuen antzezpena, bukaerak indezuen denak, hola. Bai. Baina ahotsak ere ikusitut ondo, eta batez ere zuen jarrera. Eskerrik asko. Bai. Eskerrik asko. Ederki. Alex, esan zerbait, txiko. Alex, botako zuzu zer? Lehenengo noti, emon da benin kontu dut unaz tonu bajo dekola. Aguduak eta egon zuen ondo gozarela, bai, tonu erdi edo tonu bat gora goma zinen, hobetu egon zen duen. Interpretazio aldetik ez teko ze esanik, ze hobetu ezin lehien. Oso ondo. Zu eskatu. Rei! Bueno, bikote, eskerrik asko gaurko gaua hola izteagatik, eskerrik asko eta jarraian jakingo dugu zegertatzen da gineak. Etxe, nire besarka da. Claro baiet. Hemendik eta kontu zibili, Kontuz, venga. Apa, Karmele! Ziztu bizian pasa zaigu gaua pelikula musikalak protagonista izan dituen gau zoragarri honetan. Eta iritsi da hil edo biziko momentua. Finalean sartuko diren azken 4 lehiakideak ezagutzeko unea. Seguru nago etxean egin dituzuela zuen apostuak, baina epaimaikidena da azken hitza. Kuadrilla, bozkatzeko prest? Bai. Oso prest. Bai, bala bada. Az dadila, bozketa. Animo! Gogorarazten dizuet, bozketa honetatik bagoazeko azken 4 finalistak aterako direla. Aurreko astean, Maria, Asier, Miriam eta Andoni sailkatu ziren eta jarraian jakingo dugu ze beste 4 batuko diren fase finalera. Hau esan da, datozela gaurko protagonistak. Sara, Xabin, Ane, Iñaki, Irati, Beñat, Judit eta Udara. Bueno, kuadrilla, finalerako atean gaude, jarraian jakingo dugu zein 4 egingo duten aurrera. Nola zaudete? Oso urduri. Bai, benetan nik uste kriston nivela egondala oso zaila da. Bai. Eta nik uste indauena indabe posik behar garela etxera. Gaurko galak izan du nivel oso altua. Benetan zaila izan duzu ez da, esan egia. Bai. Nik uste baietz. Nik uste nahiko zaila izan dutela. Eta zaila izan dela erabaki hartzera. Animo. Bale? Animo. Eskerrik asko. Eta hemen txeitugu, emaitzak. Eskerrik asko, Iñaki. Ia ba. Datozela aurrera, Sara, Xabin, Beñat eta Judit. Ezer esan baino lehen, bakarrik esango dut, zuen artean
gaurko irabazlea dagoela. Gaur puntu gehien jaso dituen lehiakidea zuen artean dago. Goazen ikustaren maitzak. Epaimaiak erabaki du gaurko lehenengo sailkatua eta gaurko irabazlea dela Beñat! Beñatek ez zuen espero inundik inora, Beñat zoriona. Ezertarako benetan eskerrik asko. Benetan, zure sorte. Zorionak artista. Hirukote, esan dakoa, gertatzen dela, aurrera, bai? Epaimaiak erabaki du gaurko bigarren sailkatua dela Judith! Zorionak. Bikote, ze esango dizuet nik. Izan da beste bine ere gozada bat, zuekin disfrutatzea, ze uste dut asko gozatu degula eurakin, izan dela pasada bat, eta ez dakite aldegin aurretik itzen bat o... Bai, bueno, gustora egon gara hemen, asko ikasi dugu, eskerrik asko coachei, zuri, eta hemen atxetik dagoen ekipo guztiari bebai eskerrak emon, hau beste esperientzia bat da, da aurrera jarraitzeko, berazten gaitu, oseak positiboa da. Bikote, eskerrik asko, benetan. Txalo, bero, bat. Artistak. Eta orain bai, datozela aurrera, Udara, Irati, Iñaki eta Ane. Epaimaiak erabaki du gaurko 3. sailkatua dela Irati. Zorionak Irati. Eta orain bai, gaueko momenturik erabakigarriena. Laugarrenaren bila goaz, nire urduri nago. Animo hirukote. Animo. Epaimaiak erabaki du gaurko 4. sailkatua eta beraz gure 8. zerrenda itxiko duela Anek! Gauza bat esan behar dizuet, puntuazioak egon dira oso orekatuak. Nik uste gaurkoan bereziki izan dutela zaila gure epaimaikidek, ze gauza egon da oso orekatua. Bikote, ikusi dugu, zelako ikuskizun puska egin dezuten, eskerrik asko, plazerra izan da benetan, eta bihotzetikan esaten dut eskerrik asko. Eta, Trianiaren, mazantu ingo nahi. Ni eskertu nahi lehenengo nire gurasoei, beti egon direla ni laguntzen, eta ondoren egin dituan lagun guztiei, pasatu direnei, ez direi pasatu bez aurreko galan, eta, obviamente, coachei ere mila esker guztiagatik. Eskerrik asko bikote. Musu handi bat, eta elkartuko gara seguru. Laster, mila esker. Txalo bero bat!
Hauxe dira bagoazeko azkenengo 4 finalistak. Ane, Irati, Beñat eta Judit. Kuadrilla, jazta, heldu zarete. Bai, ondia hemendik gora eta ezin da jaitsi. Hori da. Maia mantentzera eta igotzera ere bai. Gehiago. Neskak, pozik. Oso pozik ez nagoen espero. Irati? Ez dauzkatitzik, super pozik nago. Oain ja, gu ondo pasatzera eta publikoa oaindikan hobeto pasatzeraztera. Eta bai, Beñatek esan duen bezala, hemendikan, ja, gora. Earki laukote. Ederki! Eta orain bai, baditugu azkenik aurtengo finalista guztiak. Guazen telesaian paper bat eskuratzeko leian arituko diren 8 artista ikaragarriak. Gure partetik hau izan da dena gau magiko honetan. Datorren astean ikuskizun eder gehiagorekin itzuliko gara. Aste ona pasa, musu handi bat, eta gu, bagoaz!